Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri, Harira saioak bere azken aurreko geldialdi egingo du gaur urtarrilean herriz herri hasitako ibilbidean eta Aramaion izango da Asier Agirre alkatearen eskutik. Asier, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, berehala helduko diegu udaleko kontuei, baina txapela, Arabako bertsolari txapelketako txapela, Gasteizen geratu da urten. Aramaion egotea zer den ere badaki eta gertu ibili da oraingoan ere. Txapelketa ikeragarria izan da. Herriko partaideak oso ondo ibili danak, bai finala heldu dienak eta ez dienak. Herritxek arro gauz beraietaz, eta oso txapelketa politxe izan da, finala oso politxe izan zen. Baina, aroa txapeldun eta gure herrikoak bera txapeldun, beste erabatera. Bertsogintzarako arrobi ona duztuen, dudabarik Aramaion, eta baita musikarako ere, ezta? Gaur bertan aurkeztu du, kaleratu du Idoia Sormendik bere disko berria, urte amaieran gauza bere egin zuen The Clayton taldeak, danbaka musikaleiak eta irabazitako The Clayton taldeak, bertso eta musika arrobiana duzue herrian. Oso aberatza deko momentu honetan, ez? Aramaixon gertatzen da bilena begiratzeko da. Bai kultur, musika, talde, bertso, kulturgile orokorrean, ez? Zenbat jende da bilen, zenbat jende oso ondo, oso anitza, partaidetza, gure aldetik behintzat ikusten daune da posgarresa eta jendia gaina oso sano eta eta hobetzen, ze ikustia besteik ez dau, zenbat jente da bilen, zelako ondo da bizen. Begiratzekoa eta kontuan hartzekoa bai behintzat gutxienez. Tira, udal kontuetara etorrita orain bai, 2023-2027 agintaldia ekainean hasi zen. Zu zinegotzi bezala, sartu zinen orduan, baina Iban Errarteren kargu guztia dela eta alkate izendatu zintuzten, abendu amaieran, 3 hilabete baino ez dira pasa, baina agintaldi hasi zenetik zer nolako balorazio egiten duzu? Balorazioak egiteko indio goiztxo. Baina, lehengo esperientzia ikusita eta dekaun lantaldia ikusita oso positiboa egiten dut, zentzu baten. Herritxeko oso gertu dauen jentia sartu gare, oso jarrera honakin, herritaren aldetik eta gure artean bebai, inongo konplexoi barik gauzak esateko eta itxeko aukerakin. Baliabide ekonomikoak eta beste gauza batzuk, aztertzekoak die, zelan lortu, zelan egin, baina animoso eta gustora. Bai neu eta bai taldia esango nauke gustora sartu garela lanera. Aurreko agintaldian baino zinegotzi bat gutxiago duzue oraingoan, zenbateraino igartzen da hori Aramaio moduko herri batean? Asko igartzen da. Herri txiki baten kontan eduki behar dugune da, alkatian figuria hor dagoela, liberaute egon aldala alkatia Aramaixon kasuan, baina zinegotziek beraien lanetik ateatzen diela etortzeko, beraien borondatiakin, eta hor pertsona falta izetien, gure bezati horren ardurak bestion artien banatu behar ditugula. Eta egunerokotasuneko gauza asko, igual alkatetzatik edo zuzenian udaletxetik gestionatzen die, baina herri proiektuko edo kulturgile, edo euskera mundua, edo mendia, edo hor ondo lan egiteko jentia behar da inguruan. Ez da importantia zinegotzi egotia. Aramaixoko moduko herri baten udaletxeko atiek irekita daz eta edozein laguntzea datorren momentutik atiek irekita daz eta etorri da ixiela. Eta faltadan zinegotzi hori konpensatzen da herritaren jarrerakin. Bai da Aramaixon herritar desente, udaletxian laguntzeko gertu da zena eta asteroko dinamiketan parte hartzen da bienak. Esan dugu, 2023ko abendutik zaudela alkate, baina lehenago ere, egona zaudezu kargu horretan 2007-2011 agintaldian hain justu ere, 13 urte geroago nola aurkitu duzu udaletxea? Udaletxea eta udal gestioa hor jarraitzen da. Esan genezake administratiboki gauzak asko komplikau diela. Udaletxe txiki baten dako komplikazio horre dakarna da gaztu gehiago. Azkenean udaletxeko edozein tramitazio edo administrazio orokorrean, izan gestioak, izan foru aldundia, izan Eusko Jaurlaritza, multiplikau egin da lana, lan berdina ataratzeko. Eta baliabideak berdinak izaten santzerako jarraitzen dabe. Orduan hor alde hortatik zailtasun batzu daz, baina orokorrean gure erresa berdina izaten jarraitzen dau, pertsona batzu fan jakuz,
beste batzuk etorri dira berrixak. Herriko izaera aldatu da pixkat, normala danez, baina... Zertan aldatu da? Bueno, lehen esan dezagun, baserri mundua gehiago zauela. Jendia industrian lan egiten zauen, eta baserrixan bizimodu egiten zauen baserrixan. Uin gertatzeana da oso garestia bihurtu dela, baserri bat mantentzia, hobi garesti bat bihurtu da, eta laguntzaik ez daude, eta denboraik bez dago. Lehen baserritan jente asko bizi izan, jende gutxio bizi da. Asko kostatzen da baserri hori bereiek mantentzia. Landalurrak, basoak, eraikinak bereiek mantentzia asko kostatzen da, eta orduan baja behin da hori. Eta beste bizitza mota batera bidean jarri da gizartia, eta Aramaizu horren barne dau. Eta horret dakarrena da, auzo izaerak aldatu indiela pixkat, herri izaera aldatu indela pixkat, ez txarrer eta ez onera aldatu inda. Nik beti izaten du berdina. Ni umia nintzen nien, zapatu goixetan, baserri danetan zahatia zauen. Baserri danetan traktoriak abiatzen ziren, edo hortura, edo basora, edo nahi dan lekura. Eta behixak zeuzen landetan, eta erdixak zeuzen, eta behorrak zeuzen. Hori danoi geizten joan da. Eta ez da kulpia baserri txarrena edo herriko jendiana. Hori administrazioan fallo bada. Ze administrazioak orokorrian nahi dau landa ingurunea oso politxa izatia, baina baliabidek ez dau jartzen eta oztopo asko. Eta hori ikusten da edozein administrazioaz dekuzun harremanetan kudeatze orduan jendia nekatu egiten dela. Eta zentzu horretan, ari zarete, nolabaiteko urratsak ematen udaletik bertatik aldu zuen heinean? Noski baietz. Kontan izan behar bana da, realistak izan behar gela, Aramaizuko udaletxe doken baliabideak dauzke. Orduen, lehen esaten moduen eskuzabalik hartzen dugu laguntzea datorren jentia, eta edozein proiektu, edozein gauza aurrera atzeko pertsonak behar dira. Eta pertsona horreik aportazioak egiten da bezenak, lankiditzak egiten da bezenak, guk trasladau alba ditugu, bideratu alba ditugu beste administrazio batzuetara, eta horrekin presioa hau bideratu, egokitu alba dau, ongi etorriak izango die gauza danak. Kontan izan bidana da, leleoko sektorie edo beste sektore batzuk galtzen ari diela. Zer gertatzen da, mundu zoro moderno hontan baloreak aldatzen da biztela. Eta orduen samurra hau da edo zer gauza ordenario batetik lortzia, bakoitzak bere etxian o bere ingurunekoa sentitzia eta aprobetxatzia baino. Auzo asko dituen herria da Aramaio eta herriko kaskoak kendu ezkero gainontzekoak landa auzoak dira. Duela gutxi elkartu zineten auzo alkateekin, zer nolako eskakizunak jaso zenituzten? Bueno, eskakizuna bakarrik ez. Lehenik eta behin talde berri bat sortu da. Talde auzo alkatiek aldatu india, gehienak, bat omatzen jarraitzen dago horreko lege aldetiko indio, baina egin zan nazan lehenok hartu emana. Eta ez da bideratu behar eskakizun kontu batea, esku hartze kontu batera bideratu behar da. Zergaitxik, pertsona hauek bakoitza bere ingurunean dauke gaitasun bat. Eta gaitasun hori da, harremanetarako, gaitasun hori da baliabideak lortzeko, gaitasun hori da pertsonak ezagutzeko. Orduan, gu danera ez gara hiltzen, eta gure esku bada. Udaletxeko zinegotzi bat gehiago izango balitzake bezala da lantalde hori. Eta asko aberastu ninduen gainera jendian jarrerak eta aportazioak, ze eskaerak baino gehiago ziren aportazioak. Zer egin aldan auzoetako bizitza hobetzeko. Auzo guztietako auzo alkatiak etorri zian, eta dekaun utzunia da Ibarran lehen auzo alkatiak zaudela eta oin ez daudela. Orduan Ibarrako jendiak be agian pixka bultzatu aldauela auzo alkate berriak sortzeko herri mailan. Ze gertuko figura bada, gertukoa eta etxekua. Aipatu duzu, herrian badirela ez da hainbat agente aktibo, landa auzoetako ordezkariekin ere harremana ona dela. Udalean, oposizioarekin, zer moduzkoa da harremana? Enok esango oposizioa dekaunik. Azkenean, herri bateko kidea gare, orain dauden zinegotziak ez dira herrikuak, PNV-koak ez dira herrikuak, baina, bueno, herriko parte dira, eta hor dauz.
Ez di oposizioa, da herriko parte bat gehiago. Representatzen dabe herriko gizartean esparru bat, eta bereiek egiten daben aportazioak eta entzunak izango dira, eta lanengo eurakin batera. Aurrekontuetara etorrita, Asier, aurrekontu barik dagoen herri bakarra da, uneotan Debagoienean Aramaio, iaz, esate baterako, garai honetarako bazituen Aramaiok ere aurrekontuak, zerk eragindu atzerapena? Bueno, aurrekontuak, udaletxea funtzionatzen jarraitzen dago. Aurrekontuak dakarrena da inbertsioak eta lantzeko zailtasuna, ez? Zer gertatu da? Bueno, aurreko legealdi xan bukaeran, hauteskundeak gertatu ziela, korporazio berri bat sartu zala, Ibanen baja hori medio atzeatu izan prozesu guztia eta berandu hasi ginela. Berandu hasi gare aurrekontuak lantzen, udaletxean lankarga handia dago eta kanpo proiektu batzuk kondiziona egiten dozku gure lana, orduan berandu hasi gara, hori da arazua. Baina orokorrean udaletxeak bere funtzionamentu jarraitzen dago eta lanien ondo gabez. Epe moz baten edo ertain baten lortuko du aurrekontu edukitzea eta inbertsio horri bideratzea. Hori baino beranduago bada ere lantzen ari zarete, diozun moduan, zeintzu izango dira lehentasunak? Asko daz, lehentasun asko daz. Datorren urterako, aurtengo urte bukaerarako obra handibi planteatzen dira auzuetan egitea. Gero nahi da bai euskara bai kulturan eta berdintasunean diru gehiago sartzea, ikusten dueleko inbertidu beharra dauela. Nahi badau berri duin bate izatea gure esparru horretan diru sartu behar da. Diru ez batera pertsonak, eta pertsonak behar dabe baliabideak. Zer gertatzen da Aramaixoko moduko herri baten, zerbitzuen esparruak diru gehien eramaten dauela. Egunerokotasunak eramaten dabe zerbitzuen esparruak, eta diru hori kentzen badutzezu oso baliabide gutxi dauz. Orduan, inbertzioetako obra mailan diputazioekin kontu behar dau, eta beste diru laguntza batzuk lantzen. Beti diru laguntza bila gauzak inalizateko. Auzoetarako bi obra handia aipatu dituztu, zeintzu izango dira? Azpiegitura obra handi falta dia egiteko, auzo danetan egin dadaz jaixa, auzo nukleuetan mentzat, eta falta da Soinako auzua eta Barajoneko auzuan. Eta hor izango zian obra, bixen artean 2 milioi eurotik gorako inbertsio bat izango da, eta azpiegitura danak berriztia eta hobetzia. Tira, aipatu duzue udaletxean lankarga handiarekin diharduzuela eta akaso itxaraz proiektuak ere izango du horretan zerikusirik. Hain justu ere herrian pilpilean dagoen gaia da, ez da itxaraz parke eolikoarena. Urtarrilaren amaieran agerraldi egin zenuten proiektuaren aurka herritarren 600 sinadura baino gehiago batu zenituztela berri emateko. Zer egin duzue sinadura horiekin? Bueno, sinadurak azkenean dire ibilbide baten azkenengo pausuetako bat, ez? Kontan eukibi hau, kanpoteatoren proiektu honek gure izaera, herri izaera desestabilizau egin zauela. Beharrik ez dekon proiektu bat datorren momentutik eta gure baliabideak izan udaletxekuak edo herrikuak horren borrokan sartzen baditugu, hausnartu eta landun beharreko gauzak dira. Lehenik eta behin egin zan ikerketak adierazi zauena zan gure herriak zer nahi zauen. Udaletxiak erabaki bat hartu horretik egin zan ikerketa horrek garbi utzi zauen. Bueno, Aramaixoko jentiak olako proiektu baten beharrik ez daukala. Jendean gehienak parte hartu zauen eta parte hartu zauen danak esaten zauena zan ez duzela ados. Orduan udaletxiak pausua gehiago emon zauen Aramaixo bizirikekin batera eta mozio bat aurkeztu zauen eta sinadura bilketa bat egin zen. Sinadura bilketa horren emaitzak lehenik eta behin ez dakarfri traslado jako, gure herriko izaera eta ondorioak, eta beste eragile edo esan dezagun gure gainetik duen guztiei helaraziko zaie gure jarrera. Okerrez banago, Statkraftek aldaketa batzu ere egin ditu jatorrizko proiektuan, baina ez dakit aldaketa hori zeintzu diren eta nola ikusten duzuen momentu honetan egongo litzatekeen moduan proiektu hori zuen aldetik. Statkraftek indaben aldaketa teknikoak dira.
aldaketa horrei datoz egin dien alegazioen ondorioz, ez dauka besterik. Alegazio horrek lortu dabena da, 2 torrelekuz galdatzia eta ezer gutxi gehiago. Proiektu horrek Aramaiondako ez dakar ezer honik. Eta landu zanetik ibilbide guzti honetan ikusi dana da interes ekonomiko batzun ondorioz datorren proiektu bat dela. Aramaixoan ez dira helduko interes ekonomiko horiek. Horren sorrera nundi datorren zelako proiektu erraldoia dan eta gure herrixan emango dauen hoberakin gutxi egin, ikusten duguna da zer dan. Eta orduen guk ulertzen dugu Aramaixo moduen ez dugu behar, holako proiektu bat ez dugu behar. Guk energien esparrua ulertzen dugu, energia berriztagarrietan sinisten dugu, eta hor gainera esango naukenik urte asko dela. Ze 2007-2008ko legealdi horretan biomasan proiektua landu zanean, eragile desentek herrixan parte hartu zaudien energien esparru hori hausnartzeko, lan asko izan eta borrokan ibil ginen horrekin. Kontan izan behar da, Aramaixoko doken baliabidiekin egin zan apustu hori garai horretan, herri askotan eta eragile politiko eta enpresarial askok ezabien ikusten. Eta gaur egunean izango ginen lehenak. Baina baliabide ekonomiko faltagatik esan burutu proiektu hori ez. Orduan, guk sinisten dugune da energia berriztagarriengan, baina maila lokaleko proiektuak eta maila lokaleko herrixen eta herritarren hitza eta erabakia kontuan hartu behar da. Ez du behar gainetik inposaketa gehiagorik. Eta zer uste duzu gertatuko dela? Zuen aldetik izan dira mozioak, sinadurak, elegiteak? Usteak erdi ustel. Ni ez noia apusturik egiten. Gu gure posturak argi daukagu. Bere garaian abiadero handiko trenaren horren inguruan eta proiektu horren inguruan gure hausnarketa egin gendun, herria galdetu gendun eta horren aurrean jokatu gendun. Aramaioko herri bezala berdina egin dugu. Orain, proiektu bat heldu da, analizau da, jentia parte hartu dau eta gure posturak argi daukagu. Izango da, izango dana. Tira, egia da, Otsaieko osoko bilkuran EAJak galdera bat mahai gaineratu zuela, ea udal gobernua saiatu den itxaraz parkea egitekoak diren lursaiak erosten. Ez dakite saiatu den eta horrek izatekotan zer suposatuko lukeen? Hori ez doka zentzurik galdera horrek. Udaletxeak ez doka inungo interes ekonomikorik ez lursailetan eta ez proiektu honetan. Galdera hori ez dakit nondik etorri dan eta ez doka zentzu askorik. Tira, diozu orduan ez zuek herri mailako proiektuak lantzearen alde jarraituko duzuela lanean? Bai, horre ikusten duguna da gure baliabideak neurtu, ikertu eta martxan jarri. Beti eginda, beti eginda, modu batera ez dela beti eginda. Baina momentu honetan enfasiz eta indar gehiago sartu berotzau behar dugulako. Behar dugu gure autonomia izatea. Ez Aramaio herri badalako, herri txiki guztiak autonomia gehiago izan behar dabe. Gertatzen dalako da globalizazio sistema honetan nola manipulatzen gaituzten eta nola herri txikisak kondizionatzen gaituzten besteen mesedetan. Orduan guk gure autonomia, gure lurrak babestu eta gure energiak sortu behar ditugula. Tira, jarraituko dugu hizketan hasier, baina ondorio ditzen baldin bazaizu Aramaioko kalera egingo dugu, izan ere bertan ibili da Idoia Aranbarri lankidea Galdezka, eta tira, herritarrek eurek ere badutelako zer esana, herrian egunero dabilenak ikusten dituelako, hobetu daitezkenak eta horiei buruz Galdezka ibili da Idoia Aranbarri. Zeintzuk dira Aramaioren beharrak, non jarri beharko luke fokua udal gobernuak, herritarren proposamena jaso ditugu? Honek animalizok katxakurrek eta hor nik pasikon joeten nasa, Andramaxa barrenea, eta birien ontsi apur bat neuke jaunarelako eroan hortu edeuko, hortuko birien bebai eta txakurra asuntuek ez dago garbiketan ondo.
bakizu txakorrer erdien, zeitzen dauien. Bereziki azken hilabetean, ibili lantzen, herrian geozta zerbitzu gutxiko dauzkeula, hasi mediku, pediatra zerbitzutik, herriko bezalako dendak, banketxeak, aurrez aurreko arreta geroz eta eskaxagoa da, eta txikitan hori hendik gehiago hartzen dugu, eta baita ere biligia zaintzan lana, ez da zaintzan inguruko lanketak egiten, azaroko greba feminista ezkero, eta guk adibidez ikuste oso garrantzitsu dela herriko denda eta zerbitzu horiek mantentzea, zaintza lanean ere, egunerokoan hemen kalean gora eta bera gabiltzenean, aportazio handi egiten dutelako, eta herria bizirik mantentzeko, eta komunitate bat izateko, behar diteula horrelako espazioak, eta elkar zaintzeko, elkar ikusi barra dukeula, horrelako tokietan. Falta igual un poco, se ha quedado el pueblo un poco... Agian falta dena da, herria pixka bat utxik geratu da taberna aldetik. Plazako taberna beti egon izan da gazte jendearen dako. Tabernarekin plazak beste bizi bat izan du. A los chavales y tal, que está más recogida la plaza. Ez da ondo aparketan. Ayuntamentuen kontu gehitxo ibili-bilaukie. Gure portalien be, urten bier bau, bakarrik urten bier bot, pasetan naz baina. Lehen gizon haukinen nien geixoik eta honeaz, karruaz, ezin pasau eta gero lan euskin atxotik eta kotxian txerra, antxe, gustora, apartzen daue. Hortxe hasier, Aramaioarrek esandako hainbat ez da, eta azken horretatik hastearren esate baterako, autoekin, zirkulazioarekin lotuta herrian duzuen arazoari edo, egiten zion referentzia emakumezko honek, berak ez da, bere etxetik irteterakoan bertan, bizi izatea tokatu zaion pasabizo batetik abiatuta. Zer gertatzen da Aramaion? Aparkaleku falta dago, zein da arazoa? Nik uste dut, ez da herri osoko arazo bat, kalean gertatzen den arazo bat da. Eta nik uste dut herri dena konstiente dela, bai, gaizki aparkatzen daben hori konstiente dira. Baina, itxuria, jentiak, edukazio arazoak dauzkate, edo zer dan arazo ez dakit. Dano dakigu nun aparkau behar dan, zer gaitxik. Ez da, aparkaleko falta ez da. Gertatzen da, jentiak komodidade batea doiala, eta beste herritxetan ez da behiten, hola da, arrasaten jentiak ez dagoela aparkatzen. Atxabaltan ez dagoela aparkatzen. Badakitelako zein dan erantzuna. Arrasaten azera baten gainean, beharra doken pertsona baten zebrabide baten gainean aparkatzia, rotonda baten aparkatzia, izun badakar. Da Aramaixon, isunik espada sartzen, jentiak ez dago ulertzen. Orduan, eskatu behar jakona da, lehenik eta behin jentiai buru pixkatera biltzia. Tabernako atian aparkatzia edo nire portalan parian kotxia iztia ez toka zentzuik, herri guztixak puntati-punta 100 metro dauzke. Orduan, kiroldegi inguruan herriko zageran beti daz lekuak, beti ikusten ditugu lekuak. Eta gainera esango nauke, herriko gehienguak errespetan detzen ditxula arau horiek. Gutxi batzu dira ez da benak errespetatzen. Eta ez dira oso konstiente ze arazo sortzen da ben. Ez dira konstiente beharra doken pertsona bat, gurpilden aurkixan doien pertsona bat, berai laguntzen zoiezen pertsona bat, ume txiki bat doien pertsona bat, errepidera eta behar dela igual. Bere kotxia azera gainen aparkote dagoelako. Arrisku bat sortzen dau. 3-4 urteko ume bat korrikan errepidera ateatzia kotxe bat dagoelako azera gainen istripua gertatzen bada arduraduna umia izango da. Arduraduna horren gurasu izango da. Udaletxia izango da? Ez. Kotxe hori izten dagoena gaizki hori da erraduna. Eta konstiente izan behar dira jentie, mesedez. Badakigu. Aparkau ondo, eta pixkate herri izaera hau errespetau. Zure bizilaguna, zure herrikidea errespetau. Arauak badaude, jakin badakigu, baina ez da betetzen, guztiek behintzat ez dituzte, arau horiek betetzen, arazo hau ez da berria, Aramaion, zen neurri hartuko duzue, baloratu duzue, isunak ipintziarena? Lehenik eta behin kontzientzia zinuen jarraituko. Eta jentiak ez badau kasuik egiten da jarraitzen badagoela, noski isunak hilduko diela. Baina gure esku ez dago isunak jartziana. Hori edo zeinek salaketa sartu dezake.
kotxeen jabea konstiente izan behar die, ertzainak pasatzen badie izun behar jaso behar da, bela. Eta gaur egunean, zebrabide baten gainean kotxia eukitxia aparkauta, diru pilia eta karnetak entzeko aukeria dagoela. Orduen, egoismo hori, bakoitza daukan egoismo hori, pixkat alderatu eta errespetau. Eta tristia da esatia, baina hemen jentia mugitzen hasten da karteri ikutze jakonean. Orduan, konstiente izan da izila, hola ez goia zela inora. Eta heltzen badia izunak heltzen dianean erruduna izango nazni, eta asumiduko terrua, baina ez da holan. Erruduna dia bereiek ez daukatelako zibismo pixkatxo bat ere ez. Zerbitzuen gainbehera bada Aramaion kezkera egiten duen kontuetako beste bat, eta hortxe bertan ere aipatzen ziren, ez da, inkestetan zerbitzuak, komertzio txikia, osasun zerbitzua, plazako tabernari ere egiten zion erreferentzia gizonezko batek, okerrezpanago kinkielena ere ixtera doa. Nola indartu zerbitzuak? Herri txiki baten, Aramaixoko herri txiki baten, lehen ezagoten bezala biztanleria aldatzen doia. Kanpuan lan egiten dugu jentiak, bizimoduak edo eta kutxio edo berrexan, baina ez da arazua erretxarrena. Arazua da administrazioak orokorrian ekarri dauen bidia. Lehenengo hasi ziren bankuekin. Bankuak hastian egun baten zerbitzua moten da momentu honetan. Auzoetako jendia bajatzen zen lehen Aramaiora bankuko gestioak egitera, eta bien bitarten kafe bat hartzen zegoen, erosketa batzuk egitxe zituen. Uin, agenda lotu behar dabe, banku hori noz dago nirekita bereien bizitza antolatzeko. Medikuakin berdina gertatu da. Poliki-poliki zerbitzu hori kendu nahian dabiltzala. Medikua bajasondan bitartean eukidugun zerbitzua eta daukagun zerbitzua ez dauka lotzarik. Astean egun baten txanda hartu eta etorri gehiotasuna ez da antolatzen osakidetzan beharren arabera. Osakidetzan amoldatu behar da gizartean arabera, eta Aramaioko gizartea daukaguna behar batzu dauzka eta egin behar batzu dauzka. Guzti horren ondarixua dakarrik gizartiak geroa eta debilau dagoela Aramaixon. Eta orduan dendak izten dabiz, komerzioak izten dabiz, tabernak izten dabiz. Eta udaletxetik behintzat bagabiz hori lan dugulan. Komunitate bezala indartzeko sistema bat bilatu nahian. Eta talde polis bat dau, hausnarketa prozesu baten gabiltza, eta epe ertain baten lortzen duen bizi berritzia gure erresa. Ez da samurra izango. Eta etxabizitza aldetik zein da Aramaioko errealitatea? Zailtasunak daude Aramaion etxebizitza bat izateko? Bai, horre hartu dugun bidea da planeamentua hausnarketa bat behotza. Ibarran zergetik egin zen planeamentu bat oin 15 urte eta ez da nereiki etxe berririk adibidez, ez. Orduen hor buelta bat emoten gabiltza, etxebizitza tipologia, karga urbanistikoak, eta guzti horri irtenbidea bilatzeko. Helburua ez da landagunetan etxe gehiago egitea. Helburua da errexan gelditzen dien seme-alabak edo bueltatzen dienak etxebizitza bat eukitzeko eskubide eukitzea. Erosita edo errentan edo nahi dana. Eta gero alde zarrian badauz etxe batzuk berritu beharrian, eta horrekin hartu emanetan magabiz, eta pixka perian aldaketa batzuk eginaz, eta epe ertain baten aukera horrek martxan jartzia. Ze azkenean landagunetan, auzuetan etxebizitza batzuk egin ziren, beste batzuk egingo die, baina orokorrien administrazioak Eusko Jaurlaritzatik jarri dituten oztopuak badibidea jarriko dut. Gure planeamentuan nahi gendun baserria handixetan lau etxebizitzaraino eta alizatia metroen arabera, ze guk ulertzen dugu eraikin oso handixak dira mantentzeko, eta igual seme-alaba gehiago daudelako, oilobak eta nahi daudelako etxia hain. Eusko Jaurlaritzatik atzera bota ziguten hori, eta bi etxebizitza bakarrik egin aldia. Orduen, bueltak eman behar dutzau. Eta gero berdina gertatzen da, Ibarran etxebizitza berriak egitu orduen, ikerketa askoen behar diek gaur egunien, mugikortasun ikerketak, ibaiak eta urre ikerketak, edadean demografia, eta ikerketa guzti hori egiten gabiltza, pixkatxo bat, nora joan behar garen da zer egin behar duen konstitizateko.
Ze datu bada adibidez Aramaixon, biztanleen kopurua edadean aurrera doiala, eta 75 urtetik gorako biztanleria asko gehitu dela. Eta horre dakarrena da, zerbitzu gehiago behar da bezala, laguntza gehiago behar da bezala, eta herri gehiago izan behar garela. Adineko jendea, aipatu duzu, eta eguneko harretarako landa zentroa ere hortxe dago, ezta? Kasu honetan, zentru hori kudeatzeko zerbitzu kontratua esleitzeko espedientea utxik geratu zen, eta orain prozesua martxan jarri da berriz ere, zein da une honetan harreta zentruaren egoera? Harreta zentruaren egoera ona da. Eta bertako erabiltzaileekin daukagun hartu harremanean oso gustora daz. Bertan eskaintzen den zerbitzua, bertako langileekin, eta orokorrien bertan egiten daben ekintza eta aktibidadeak. Ez da lokal oso ondisa, erabiltzaileak ez dia inbeste, baina, beraiek gustora daz, beraien familiak gustora daz, eta gu udaletxetik oso gustora gaz moten den zerbitzuak egin. Bai gertau zan hori, pasadan hilabetetan, eta hori berriz aterako esleipenerako prozesua martxan, eta espero dugu jarraitzia oain arte bezala. Gazteekin lotuta berriz, gazteen aisialdiaren inguruko lanketa eginda azken hilabeteetan, tximista elkartea sortu zen, hortik gaztetxokoaren irekiera etorri zen. Pozik zaudete proiektuarekin? Oso pozik, oso pozik. Utzune bat zaben hor, azkenien 12-16 urteko gazte horiek egoteko leku baten behar zaukien, pixkatxo bat talde izaera bai haman komunian lortzeko, azkenean bestela gaztetxo bakotxa bere aldetik bere estoia sondo, orduan batera egotia. Horre lehenengo hitz berdinek erabiliko ditut, behar du jentian parte hartzia, gai honekin bai. Undiokan gaztiak die, guraso batzu ditue, ingurune bat daukie, eta, danon artian implikauaz, danok implikauaz, gaztetxo horreik, ezi eta hasi ingo ditugu. Eta hasieran entrevistaren hasieran aipatu da bezala, herriko kulturgintzan etorkizunerako harriak diauek. Eta parte hartzeari egin diozu referentzia eta oker ez banago herritarren parte hartzea lantzen ere ari zarete, ezta? Horretarako ari zarete besteak beste inkestak egiten edo gutxi gorabehera 2 astean behin herriko talde eragile ezberdinekin bilerak egiten, ze helbururekin egiten diharduzue bilera horiek eta zer nolako emaitzak ari dira ematen? Emaitza oso positiboak. Entrevista danean adierazten da behien bezala, gu udaletxe txiki bagara, herri txiki bagarelako, eta herritarrak gurekin lana behar dabe. Bilera horreitan, egin dian bilera ezberdin horreitan, izan ausolkatiena, izan energiena, izan egin dian guztixak eta ingo dian guztixak, jendia etorri da dira bileretara, azaldu daizela beraien beharrak, eta lankidetzan lortuko dugu herri on bat eukitzia, herri indartzu bat eukitzia. Hondakinei buruz ere galdetu nahi nizun, izan ere errefus kopurua murrizteko modua lantzen ari zarete, organikoaren kudeaketa berraztertzen ere bai, zeintzu dira helburuak eta nola lortu asmo dituzue? Gai honekin oso berandu gabiz. Dana lotuta doia, energien kudeaketa, gure planetaren etorkizuna, guzti hori dana lotuta doia. Ohitura batzuk joan dira jartzen, azken urtetan, ze gure bizitza eredua, azken 50-60 urteko bizitza eredua da honen ondorioa. Aurretik hau esan gertatzen. Kristela, plastikoa heldu aurretik, bakoitzak bere zaborra gestionatzen zauen eta egoki gestionatzen zauen. Izen landa lurretan edo hiriguneetan. Uin gertatzen dana da, ohitu gaituztela, gure zaborrak tapa batera bota, tapa itxi eta desagertaraztera. Hori bukatu behar da. Herri instituzio Europa mailako legedi guzti honek dakarrena da aldaketa hori. Eta, Aramaio, Zuiako kuadrillako beste udaletxekin batera hartu eman egin da behin, lehenik eta behin, errefusan kopurua jeitzin behar da, horretarako baliabideak jarri behar dira. Gero, organikoan gestinua zelan eraman, jende asko badabil, eta aberaztekoa da, ikustia Aramaixon, konpostgune horrek zelan funtzionatzen da bien, eredugarria da jende hori zelan da bien lanian.
Eta kuadrilla mailako herri guztien artean, Goiazen ibilbidean, pausuz berdinak emango ditugu. Alde batetik, errefusa gestioa gutxitueran zerbitzua egokiago emango da. Eta gero, bakoitzak bere zaborgaren kudeak eta egokiago eramaneran, organikoaren kudeak eta hori, autonomia gehiagokin ematen da momentutik, edukiko dugu herrian ere bai produktu bat gero erabili ahal izango duguna. Horre ateatzen ondar hori errexan geldituko da. Momentu honetan, tristia da, zelan funtzionatzen duen gure gizartiak, baina zaborra kontenore batera bota, zaborra deitzen diogu eta botatzen dugu danetik. Kamioi batek etorri, eramaten da Gasteizko planta erraldoi batera, planta hortan kamioian dana nahasi da, gero planta hortan gehiago nahazten da, eta datuak erakutzen duzkuena da, kamioi horretan joaten den 6% bakarrik berreskuratzen dela. Hainbeste inbertsio eta hainbeste diru gastatu eta gero 6% bakarrik. Beste 94% doia gardelegiko zabortegira. Eta hori bizitza osorakoan gelditu behar dan, zikinkeri bat izan behar da. Orduan hori eraldatu behar dugu. Eta hortik, bai ari gara, herri mailan, jentiei berrerakusten zelan egin behar dien gauzak, eta nik esango nuke Aramaixon kontzientziazioa handixe dauela, eta lortuko duela epe motz edo ertain baten gure hondakinak egoki kudeatzea. Basoak presentzia nabarmena du, zuen herrian, zentzu horretan basoen kudeaketan, basoen zaintzan, ze urratsari zarete ematen? Bueno, horre hartu eman zuzena dukagu bai tantaikin, bai baso gintza elkartiekin, eta baso zaila handixa da, Aramaixon. Hor gertatzen dana da, lujabiena partikularena diela baso asko eta asko. Eta udaletxiek beriak 400 hektarea inguru dauzka eta kudeatze ditu. Planeamentu bat egin zen, udale basoen kudeaketarako eta indartzen gabiltza Hostozabalan landaketak eta kudeaketak. Gertatzen da bilena da, azkenean kanpotik etorri dien landareria, izan lehik insigniza, izan lehik beste batzuk, gehitxotasunak jasatzen da biztela, eta bertako landareria da gogorren funtzionatzen da. Orduen bide hortatik jotzen gabiz. Gero lotuta daudana, horrein baliabideak nola gestionatu. Egurre horrateatzen den zespala, horrateatzen den dan hori nola gestionatu, bagabiz ikerketak egiten, bagabiz lankidentzan errezekoekin eta bar, eta nik uste dut lortuko dugula baso kudeaketara Aramaixon hobetzea. Euskara, zenbateraino dago Euskara bizirik Aramaion, zer diote kale erabileraren azken neurketaren emaitzak? Bueno, nik esango nuke bai, ez bizi dela, Aramaixon bizi dagoela euskara. Eta ikusten da, ez? Herriko gehiengoek euskara erabiltzen da bere bizitza normal osoan. Porzentai txiki bada, erdaldun hiztuna dela. Bai gertatzen dena da, euskal hiztuna askok, ez dakigu, zergatik, erderara joten da, bela. Izan lehike, mundu globalizatuko ondorio bat, izan lehike politxau badala, erdera zeitxia, ez dakit, nik ez dut ulertzen. Baina datuak ez dira txarrak, hobetu behar dira. Eta hor bada datu kurioso bat, ez da duela gutxi Aramaioko mediku Aitor Montesek ezagutzera ematen zuena. Balderatu ditu 2017an Eusko Jaurlaritzak kaleratutako euskararen kale erabileraren datuak, berak osasungintzan egindako neurketarekin. Eta horren arabera, kontsultategian euskara gehiago erabiltzen da kalean baino 163 eta 168. Kuriosoa da. Bueno, horrek Aitorrek lan polintxa itzen da, euskara munduan, euskalduntzen munduan. Gizon indartzu bada euskararen borrokan, eta holako gehiago behar ditugula, nik uste dut. Gertatzen dena da, datuak mugikorra diela, eta datuak egun baten modu batea bestea esaten dabe, baina guk jakin badakigu, pertsona euskaldun badaukagula horrian, eta euskara defenditzen da euskara zingo diogu. Eta jende asko gertatzen jako,
errez joten dabela erdeaz hitz egitera. Baina hori aldatuko da eta jentiak euskalduntzen jarraituko da eta euskara da gure baliabiderik garrantzitsuenetako bat. Bada, euskararekin lotuta kezka helarazi digun herritar bat, alkate guztiei egiteko galdera igorri diguna, eta horrela dio zenbateraino erabiltzen da euskara, udaleko lan saietan barne komunikaziorako, eta ze bitarteko erabiltzen dira euskara ulertzen ez dutenekin. Nik izango nuke, Aramaixon, udaletxe bezala barrun euskaraz funtzionamentan dela €90 etortzen bada euskaraz ez da ulertzen pertsona bat, berak edo beharren arabera eta gure baliabideen arabera komunikatuko gara berarekin. Baina garbi daukaguna da guk herritarrekin edo zein bilera egiten danean, erdaldun bat badago bilera horretan, edo bi, edo bost, gure bilera ez dugu erdaldunduko. Gutako bat jarriko da bere onduan, eta itzulpen bat behar da itzuliko dio. Baina gure funtzionamentua udal bezala 100% euskalduna da. Gu eman gaude, herri euskaldun bagara, eta herri bizi bat. Orduan, nik uste dute horreztela ingo dudarik. Ez da berdinak gertatzen beste administrazio batzukin. Eta hori esatekoa da. Foru Aldundiko edo Eusko Jaurlaritzako joera asko, orain diok erderara dira. Orduan, kostatzen zaigu bilera ezberdinetan eta askotan, teknikariak ezain beste, baina politikari batzuk, eta ondio erdaraz funtzionatzen dute. Orduan, gure euskarako borroka hontan jarraituko dugu bidea egiten. Martxan da korrika ari da bere bidea egiten, azken edizioan moduan oraingoan ere ez da Aramaiotik pasako, baina kilometroa izango duzu, Leintz Gatzagan, gaur gauerdian, eta ordura arte girotzeko hainbat eta hainbat ekintza, ez da? Bai, pena izan da, berriz ere Aramaiotik ez pasatzea, baina lanketa bat egin da, eta hor bai Txirritxola Euskal Elkarteak eta bai eragile ezberdinak ibili die batzordean lanian, eta, horren adierazle izango da ostiralontako ekimen hau, ez? Eta gero alduenak edo nahi duenak edo joango da Gatzara korrika egitera. Baina, nik konstiente naz, herriko jente asko, leku askotan korrikan parte hartu dula, batzuk Erriberara joan dira, beste batzuk Iparraldera joan dira, beste batzuk Iruñerrira joan dira, eta azkenean ekimen bizi hontan parte da Aramaioko herritxabe bai, beti izan da bezala. Tirazken txanpan sartu gara jada hasier gaurko saio honetan eta kalera egin behar dugu berriz ere, oraingo honetan Idoi Aranbarrik galdetu die herritarrei, ea gustura dauden Aramaion zer den Aramaiotik gehien gustatzen zaien hori. Zer dauka ona Aramaiok, zer ematen diote balioa Aramaioarrek? Aramaio ondo dago, bertsolari egoten die, bertan behaukiten daue final aurrekoek, eta zinebe egoten da aztien behin ero pelikula bastante modernuek, errazaten botan den dauenak, ero lan. Da, umiendako be oso kantu eskola bat oso ikeragarri kantetan daue. Zoragarri, bai. Oso ondo ikusten dut guztia, hemen bizi naiz eta hemen egotearekin oso gustura nago, jendea ere oso jatorra da. Oso ondo bai, oso herri lasaia da, denetarik dago, eta jendearekin ere oso ondo, herri oso polita da. Baiara, herria, inguruak, guztia, perfektua da. Eta eguneko zentruen behentik dago oso posik. Nego ondiko ondo nabil, baina gerak eta mana etxien ez dakitela zejan da, erosi barik eta ez dakizer da, ganora barik jarten nazen momentu apuntako naz. Bortxe, Aramaioarrek esandako gauza honak, hasier perfektua dela esatera ere ailegatu da bat? Perfektua ez nuke esango, baina bai, orokorrien jentia posibizidea egitxan. Eta hori oso aberatza da, ez azkenean jentia gustora ikustia. Gero, eguneroko bizitzan pasetan jakune da, gauza batzuk baliabide batzuk falta daukagula, ez. Eta, horren aurrian, bide gorria eskertuko ginen eukitzia, eta, herri mailako bizitza gehiago eukitzia eskertuko ginen, baina,
Posibizia jendia bai, eskertzen dut. Tira, oraingo agintaldian eta bukatzeko, oraindik ere baduzu, bidea egiteko, zein izango da udal gobernuaren anbizioa datozen 3 urte terdirako? Bueno, ambizioak marko ben berri, azkenean guk uste dugu herri izaera berrindartzeko inberkego lanian dagoela, ez. Horre lehenik eta behin etxe bizitzana izango da, hori da gure ibilbide bat, ez. Gero zerbitzuak hobetzea, lanian gabiz, gero energien gaia garrantzitsua da, oso garrantzitsua da gaur egunean, eta kostiente izan gaitzezen gure dekon baliabideak herrirako merezi ditugula eta horren lan baten bigabela. Eta gero herri bizi bat eukitzea oso garrantzitsua da, herri bizi bat, jentia parte hartzea herriko ekimenetan, eta bakoitzak aldauen lekutik eta sentitzen dauen lekutik. Eta guk udaletxetik jarri alditzugun baliabideak jarriko ditugu eta ingo ditugu. Ni oso gustora nau ikustotenagatik. Ikustoten jendian jarrera eta gauzekin duen. Gauz asko ingo ditugu, hori badakitxe. Tira, Asier Agirre, eskertzen dizugu gaur gurera egindako bisita. Ondo segi. Eskerrik asko, ditzagan. Tira, ikusentzuleak gaur Aramaion izan eta gero, datorren astean egingo dugu, ikasturte honetan abiatu dugun ibilbideko azken geldialdia Gatzagan izango da hori, eta gainera, aste santua tarteko egun bereziak izango direla eta datorren astean harira saio ez dugu, egu bakoitzean izango eguaztenean baizik. Esan dugu, Gatzagari eskinitako saioa izango dela azken hori, gurean izango da beraz, Dorleta Elkoro Barrutia alkatea eta gogoratu. Beste behin ere, zuek baduzuela saio horretan parte hartzeko aukera. 2 bide dituzu horretarako eskura, mezua bidaltzea da horietako bat, berriak abildua goiena.eu helbidera, eta bestea berriz, WhatsApp edo Telegram bitartez, idaztea 688-699-0007 telefono zenbakira. Animatu, gurean parte hartzera, eta tira, datorren astera arte, ondo izan.